Niretzako nik beti esaten dut, ekosistema ideal hori dela, Euskaldun askok ez daukagulako aukera hori, gure herrietan euskaraz bizitzeko, mundu globalizatu honetan, eta digitalizazioa hainbeste zabaldu den mundu honetan, gune privilegiatu bat da, eta hori da weba niretzako ekosistema ideal hori, zaindu behar duguna, indartu behar duguna, danon artean, eragin ikaragarri handia duelako, ez bakarrik Webako herrietan, ehun herri horietan, baizik eta Euskal Herriko gainerako herritarrengan eragin ikaragarri handia duelako, eta behar ditugulako. Beharrezkoa eta ezinbestekoa dalako lankidetza hori, gure gizarte asko aldatzen ari da, izkorrean, eta erronkak handiak dira, bai globalizazioak eta digitalizazioak ikusten dugu, gure gazteen eta umeen portaeretan eragin handia duten, eta Webako herrietan egiten ari dena oso handia da, eta erronka horiei aurre egin ahal izateko lankidetzarik gabe zaila izango da, Orduan, lankidetza ezinbestekoa, ez bakarrik Webarako, baizik eta Weba beti esaten dut nik, motorea dela, gure biziberritze prozesuaren motorea dela. Azkenean, Webako herritarrak mugidu egiten dira, beraien herrietatik. Eta nik beti esaten dut, herritar horiek erabili behar ditugu beste gune funtzional batzuk irabazi ahal izateko euskararako, Pentsa gazteak unibertsitatera mugitzen direnean, aisialdira, jaietara, inauterietara, ze giro sortzen dan hor, eta zelan animatu ditzakegun eta aldundu ditzakegun besteak ere, gainerako euskaldunak euskarara erakartzeko. Hori da benetako potentziala Webak daukana.